Israelek Gazan sartzeko aukera ukatu arren, Europako Parlamentuko Ezkerreko taldeak Palestinara egindako bisita intensoa eta gogorra izateaz gain emankorra izan da. Eta Gazan bertan gertatutako sarazki beldurgarriaren berri ere izan dugu han barruan lanean ari direnekin hitz eginda. Palestinati dakarkigun mezua oso argia da. Okupazioak amaitu behar du. Kolonoen bitartez Israel burutzen ari den asentamendu estrategia ilegala da eta Europako Batasunak erantzuna eman behar dio. Estrategia horrekin Israelgo gobernu ultraizkundarraren helburuak garbiak dira. Gaza eta Zisjordania deskonektatu, estatu palestinarra berez ezinezko bihurtuz eta palestinarrak Palestinatik bere herritik kanporatu. Boikota edatu behar da mundu osora. Israelek ordaindu behar du okupazioaren prezioa. Palestinaren ordua da, Palestina babesteko ordua da. Eta gue engeleko ordezkariak, palestinarren ahotsa izango gara Europan.